Hortzegun honetan, irekiko diote azkenekoz sarraia auzolan liburu dendari. Liburu azaltzaia hon izateko, asko irakurri behar, behar, duzu eta e, jendea ezagutzeko eta jendea entzuteko eta... Berrogei urtez izan da San Gregorio Karrikara emana, tartela burbatez lehen zabalgunera eraman zuten arren. Amaika kontu dira nabarmentzeko bertatik, euskal literaturaren leioa izan izana kontuetako bat bere, bere asmoa hori zen liburu den da Euskaldun bat iz, e, egitea. Eguneko estatuan bi den da izten dira, nola ere Nafarroan orokorrean, eusten zaio liburu den den kopuruari laurogeiren bueltan dira, baina auzolanen hartuta dute erabakia. Han beste aldatu da liburuen mundua, kenean guk ez, ez du e, indarra mantentzeko. Pena maten du bai. Ni gustatzen zait libretegik. Lezarreko denda txikia, betiko denda, ba, bueno, pena. Zerraipatuko ipatuko berri beraz, kronikaren ondarrean, iruinea, bertze modura izan entzela, hauzolan liburu dendarik gabe, eta hortaz, eurei, liburu guztiengatik eskerrak.